Gaurre Lab Sindikatuak salatu nahi du Hezkuntza Sailak legegintzaldia bukatu aurretik martxan zituen mahai negoziatzaileak bertan bera utzi dituela, bereziki guretzat prekarizatuak eta feminizatuak diren kolektiboetan, Haurreskolak Partzuergoan, Heziketa Berezian eta Sukalde eta Garbiketan, eta bueno, guk baloratzen dugu orain dela urte bat, ekainak batean Lab Sindikatuak Hezkuntza Sailarekin sinatutako akordio laborala ez duela betetzen eta ez duela bete nahi. Hortaz, galde egiten diogu gobernu berriari eta Hezkuntza Sail berriari akordio laboralaren edukiak garatzeko eta mai gainean, mai negoziatzaileetan jarri dituen eduki horiek garatzeko eta lan hitzarmen berriak adostasunez negoziatzeko. Haurreskolak Partzuergoan lau aste daramagu lan hitzarmenaren azken zirriborroa mai gainean daukagula prozesua izteko itxaroten. Heziketa Berezian pasaden astean lan hitzarmen berriaren azkeneko edo lehenengo zirriborroa aurkeztu zitzaigun eta sindikatuok ekarpenak egin dizkiogu aste honetan eta mahai negoziatzailean itxi behar zen, eta Sukalde eta Garbiketan oraindik zain gaude lan hitzarmen berria mahai gainean jartzeko. 15 eta 20 urte bitarteko lan hitzarmenak dira. Hezkuntza Sailak labekin sinatu zuen akordio laboralean dauden edukiak lan hitzarmen horietan txertatu behar dira eta hobekuntza gehiago ere ekarri. Eta bueno, labetik mobilizatzen jarraituko dugu Hezkuntza Sail berriari exigitzeko orain arte egin dugun lana eta mahai negoziatzailean ditugun eduki horiek adostasunez mahai gainean jarri eta lan hitzarmen berriak izteko.